Super exhibitor naiz! Exhibitor! Bai, Jokin, etor zaitez. Bai, super exhibitorekin naiz eta benetan ez dakit zer pentsa, beran balio du, bai. Audientzia igoko da, segur. Etorri, orain, bai. Etorri. Ok, goazen. Exhibitor, egunon. Egunon, Jokin. Ez genakien superheroi bat zinenez edo friki bat delikuente bat. Aderazi, mesez. Ez dakit, delinkuente bezala ikusi naute, problemak euki ditut poliziarekin, jendearekin, baina ni badakit superherroia naizela. Ordan zure boterea nahiko berezia da, kontatu mesez. Potere bi ditut, lehenik eta behin nire betaurrekoak, non jendea haien lotxak ikusten ditut, bilusik ikusten ditut. Eta, por txerto, eskaso samar ikusten zaitut. Bai, hori moztuko dugu. Eta zure bigaren boterea? Nire gorpu miresgarria erakusten poza ekartzen dut. Zure liburua irakurri dut, hemen dut. Egiazko arrakasta munduan zehar, 20 hizkuntzetan idatzea. 30 hizkuntzetan. 30. Horan, idazten duzu, hemen apuntatu dut. Horan, guk superheroiak arazoak baitugu eta batzutan ezin dugu gure boterea praktikatu. Zergaitik? Ni konturatu nintzen superpoterea nituela udan. Eta udan problemari gabe, hor kalean, poterak egiten ez da, baina hostiaz, hotxarekin, negua etorri zen, eta nire txaia ikusi dut hotxa dala. Uste duzu telebista toki egoki bat dela, olako gauzak erakusteko, ez ara pizkat beldur moralarekin sobera jolastea? Hori ez da nire arazoa, azken finean zuek deitu nauzue, nire liburua daukat. Erakutsi gero bezaz. Hori, nire liburua idatzi dut, eta besteak zuen arazoa da, ez dakit. Tori! Barkatu, filmatzen ari dazu liburua? Bai? Wow, mila esker. Ez horregatik. Goazen. Gaur egun superheroia izatea ez da bat ere erraza. Super exhibitor!